Nola sortu zenuten elkartea? Hor historia handia dut nik. Ni partia hartu nun orde. Hasieratik. Hor gu gazti hau eginen. Pentsatu zutenak, pentsatu zuten, eta horrentzan altzako taberna, plazako taberna nintzen. Lehenbiziko junta o direti bentzan, bandera entzan, bandera behinkatu zen, eta horra ziginen. Eta azteko durua genuen. Eta horra ziginen, eta gero izan duzian, irusiko beste harmonia puzkat bilatu zen, eta Kazanako terrenuan, Zazitaz ayuntamentu bastarrian, pabelloia eiteko ide hartu zen. Eta ayuntamentua jonde bai, baina orduako ja zehozeren poligonua zatorrela, eta etzala, eta bestela, Zazitaz deitze genien zean, inguruan hor, goiti zarrera zala, eta proiektu handigat hazia. Eta ezan, aurrea ezan. Eta gero hola gabiltzala, Marrusko Juaneneo, Marrusko Jose Juanen arrena zan, eta itzen zan, Marrusko Josekin, eta etxean bertan bizi zana, Jakoba, gora, biali, eta bian ateako zala, eta konformatu entzan. Jakobai, zugaldian egon jarri nun zugaldia goien. Zugaldia jarri zizatzen goien, eta Jakoba behar alabakin gora, eta beko lokaloi hartu zen. Eta beko lokaloi hartu zen, eta obrain bihartzen. Eta obraiteko, tetxua, joxamar nola baizan, biai lurrak endu zizatzen. Eta lurrak entzeko, orde martxiele parti izan duzu. Kamio jakarritzun egunero. Kamio jakarritzen. Eta beak eamatezun, forteik eta etzun ezerko horatzen, martxielek. Engenun, obrika hundirak engenitun, eta presupuestua bihartziala, gaintzeko baldoza bezka jarri bihartzan, zugalde hundiat, montatu bihartzan, zugalde hundiat ekarri zan, eta gaintzeko saneamentuk, eta presupuestua bihartziala. Bertan, zieltzeru zian, enardota, Luisarri eta hor, astu dilion bitarteazo, erreako Fermino, Zapiraino, harri ementzizaion, lana. Eta bertakoak, Luisek eta Bernardeko eta disgustu izan duzuten, eta zerta zoren priolera ten difentzian, eta geho zerta bukatu eta hori imprevistoten kristona sartu zitut. Bueno, eta hartu zanta, atza izan lanian, berra izan duzan, junta horia hor diretiba formatu zunta, diretiban de, langilea baino gehiago, alperra, eta hor etorri izan, enbargua. Zorra zeuden, armatuak eta amaiak eta zorra zeuden, eta hor geratu zen, berra bakar bakarrik. Da beka bakar bakarri zehola, hor sortu zian, alkiza, Jose Luis difuntua, eta Jose Txokaxarez. Martilunen, Santizo lehun nago, eta sozidea atarramentua, eta beharretu, eta zer, ja permisu eta denagatea eta goen. Pena, eta hoi hola, behin permisu eta tezkeo, eta pena uke bat, bai pena baino zein, eta bueno, Jose Txokaxarezek, enbargua, altxego zu. Ez, enbalzan, dirua, altxego zura. Eta gaintzekua zaioketak osatzen mazen diretibik, arrangatungo zara berrizta. Eta, nola boba ua bai izan, Jose Luis Xeliz alkiza, beak entzeko arbitasunak eta entzituen, eta enbargua kaxa ezek Jose Txok. Eta gero Miguel Martinen guak, nola hori izatea bai izan, horri enpalmatu zuten jendiei esateko. Bueno, berritzeago ez, eta bertakuak osatu eta lehen gaineko demonstrazio emate duen. Tola, arrangatu zen, berriz da. Zorra gantzian, presidentia bihertzala, eta Felix Apalategi lehen de sozilua izan duazan, eta lehenko eskramentua buruan txagan, eta aitortu jo, gaina Miguelek eta utego pakien horri.
Gero berriz, Felix, baina presidentea obratuko jau. Izango helburungo dena. Hor gizona kamelatu osaten du. Felix Apalategi. Kamelatu, oain du, eta Felix Apalategi presidente zartzu. Gero dioti ba, eta entzitu ez da biz, 2 urte entzitu. Eta 2 urte entzitun, eta golpetik utzi zuen, eta nahi hartu zieten. Nahi hartu zieten, launduko zietela, eta laundu zieten, bai, nahi laundu bentzieten. Baina neonek eman ditun, neonenak. Laundu zieten, eta hola gabiltzala, jako bezan detena, goien bizi zen, eta eskailerak barrendik, eta eskaileran azpin, bodegalegia genuna han genuen. Eta han, kuarto baino egiteko terrenua sortu lehikela, eta hola, zeti komon txar bat bai izan. Ez komone esitu giriketetzun komon bat, eta han engoza, eta proiektu jatea zen. Eta, bueno, permisua, entementua permisua, simulakro bat permisua, enlate zuten. Eta esan ez, denuntzuik ez balima, nahikua. Eta neone haitu nintzen. Jose Azpeitik hartu zuen, kompromisua eta behak nintzen izan, eta arranpla hormioia, menzula deskan zilua, atea, eta zarrera, fatxeatik, emango zizaiola. Denuntzianteat izan duzen. Denuntzianteat izan duzen, eta nik egin nun bezala txikitu enbir izan duen. Kendu enbir izan duen. Eta denuntziatea zalako. Esan, ayuntamentua eta gozide bai. Zuek, denuntziatek espazan izan, namagina gauzite dira, eta denuntzia sartu ezke, kumplitu biharrat. Boten bir izan duen. Garriz da, hormik eta baina eta inazion. Hola pasazan, disgustu handitea, eta pasazan, gero, hola gabiltzala, gero negen bir izatak genitun, eta anuntzilu kobratziek eta histori guztik eta horrot eta aldean eta mertxet ja, holak den da sakana uste zala. Kongea, anuntzilu kobratzea eta zu zertzabiltzazteko jortan, gu beltzan, martxi altzu gazteik, nungo izuta zuei. Guri, bai, lehen eskailera, bota bentzituten eta hor, barrengo, oik, tertuliek eta hemen dauda permitutuak eta bai, dut. Bueno, etorri nahiz gora, gazte batekin nintzen, eta sozien barrenen, du gazti hoi, Miguel Martino guak sartuta. Ikusen unian, zeren odoli badin bali izan ion uetzala, tetxunen azpina diteko kristaba, diteko favore, sozietik eta etxek. Miguel, eitzaz, itxurik honik, eta nire itena kargu. Hau, fuera, kanpo eta biadin. Martxelitos du gazte. Ego Miguel esan ikon, separaztetan, pasizkia. Tola, horxe, batian saltza, bestian liua. Bueno. Eta geho, oik ala diela, oik ala diela, nik hoxe elizalde nun, tesorero bezala, eta partia hor eman hau. Partia hor eman hau, hoxe elizaldek. Orduan, Donostira jona zan, bizitzea. Baina behar, tesorero norite behizun, zeo zer nobedadia zela. Nobedadia zela. Zer da nobedadia eta raia, eta zon rekuentua, oso lu raiak, eta bodegarua, ni, eta dieti baina raia. Eta rekuentoko diruak, etxiala bier bezala azaltzen. Etxiala bier bezala azaltzen. Rekuentua gazuak egite zutena, baina diruak ez dira. Hor, ofizinan norbait ibiltzea. Norbait ibiltzea ofizinan. Norbait ibiltzea dela, nik genuen, zesateko gauteun beste gauzigenak buruan. Eta jartzen itun, harik jaziela, trampa eta ikusi nun, eguartetan eitzazala, sartzezan. Erabakia hartu biara zeola eta egun batian, goizeko bostetan,
etorri nintzen, da sartu nintzen eskailara zbi hortan. Eta giltzen txirrikitotik ikusten nun, soziedian zeintza bilen, ose, zulutik. Astelena zan. Eta astelena hortan, Luis Arrietak eta apai izate zuten ikandetan. Eta filosiko ekarri genuen, telebizitu ekarri genuen, makina letra firmatu dituen telebizioa, General Electric Espainola, garbizunetik, eta armaio frigorífico ekarri genuen. Eta armaio frigorífico horten, jazian gauza berua sartzia, eta ite zuten kasuela, sobrantiao, urrungo gizien etorri eta sartu, hotza zehon nien. Eta Luis Arrieta etorri zan, artean norbait sartu epa, eta Luis Arrieta etorri zan, eta kasuela sartu, ospa intzun. Eta handi puskatea, enterinen alaba, zerbizio itea. Zerbizio itea etorri zan, bezko baurrian hartu zuen, ola inez, eta entzun zaitu eta anjontzan. Eta handi puskatea ama, puertoko enterin ebiltzen, eta ama etorri zan Jakoba, deskaietan gora, nean gainean barna, eta be buruai Jakoba, kebida ez da itezion. Eta nik aitu nintzen dena azpitik. Eta gehola, amekit tardiko, ama laurden gutxikan hildi hortan, atien giltza, beste, baten bat zatorrela. Entzan, sartu zan, ofizinako aldea jontzan, targile piztun behizun. Eta berri bueltatu zan, targile itzaltzea. Zein izaki, eta nik laun batian, hoi festa, binipi mutila, nik ustez konfiantzako mutila nuna, lapurra. Ofizina sartu zan, saltazun ofizinatik, eta momentu hortan nik ati iriki, eta bilak karaikara. Zei izango zanan, nik konfiantzazko mutila bazela. Toi, behai, segitu gara zan ion, entregatzeko biltza, ofizina, eta gaintzekuak deituko zizegela eta purgatuko zala. Baina mutilo gertatu zan, hoi astelenakin. Eta mutilo gertatu zan, laun batian, oso ambiente politi izaten zen. Gazte ja dena soltero zian, Manolo Zanata dena, eta Miguel Marita dena, eta ambiente politi izaten zen. Eta mutilo soldau zean. Soldau eskati permisua nantzilotela, etorri zen, kontari. Permisua ez da gizan bate uneko permisua zula. Eta ni buruan, enakan beste gauzik, besti hoi. Eta esan egon, haitu eta permisu ekela esan diak, eta bai, lan bat, igual izango ite hitzako. Esan egon, eta bai, bueltatu ziren, eta Feliz, ze lan izango enetzako, eta esango it. Hoi lan batien, astelenien behar, hori izan du nunik. Hori izan du nun, eta klaro, nio mutu jo, juzgatu zizaion, dirua zagan kajadoro zen, eta gutxi lobera kalkulatu zen, zenbat zan, eta kendu zizaion, eta hor. Denboa pasa zan, eta roto eta jonitzan beste batekin, iunar batian, gau batian, hon bat hau igan diago, eta mutu jo jantzion tabernatien. Eta beste neakin jontzanak, kaso entzillon, eta horri esan txillon, Manolo horrek, quisiera estar con Feliciano, quisiera hablar con Feliciano esan txillola, eta itzen nahi hemendik, eta jonitzan, eta bezertzun, eta barkazioa zeitzule, barkazioa nahizule. Esan txian, ejercicios petramoniales oiten naizala, eskontzea zijuala, eta gauza garbi nahizitula, eta barkazioa nahizula, eta nik esan jona, zoztura datorezkeo, eta bestela eta barkazioa inori. Galazteik, ukatzeik, eta hor. Gero etorri nintzen, eta esan un parti eman eta batek esan zian, bai, barkatzi jo eskatzeiko bain, teik harrapatu ez pauken.